Eta, bueno, gero aipatzen duz, bai, hasierotik aipatukuz. Bai, ez da? Oso ritmo na karrielako honek. Urola ikastola, zeinik! Bai, petxatu diazki, zeia, hartu diogu trukoa saio aurkezteari, saio osoa gaur, arrautza jotzen. Ez gaizki pentsat, bueno, gordeko dut. Bueno. Da gero-geroko. Arrautzak jotzen ezin dirego, neurek. Lehiakideak badatoz, lanera datoz. Lanera! Naroa Aider, Ander Alasne, Oier Olaia. Ongi etorri. Naroa eta Aider zemoduz. Gure veteranoak, bederatzigarren saioa. Ordizierrak. Bueno, txusta, kuadrilen, zer dinaie, Naroa Aider. Zer dinaie kuadrilekuek? Buf, a ber, berez ez dakite gauza hondik, Ez tegu informazio asko eman. Orduen, ez kabiltzarrotuten. Ez. Baina, bueno, bat-emate egongo da ikusten, 1.575 eurorekin, zeo zer eroiko dala. Reklamazio bat beste gongoa, Ondo, zeo zer egongo dala. Bueno, esango dugu gure ikasleak, historia eta ingles filologia ikasleak, eta bestak beste, Miluzen ja bizitzen geratzeko asmoa dute. Bai. Momentuz, alojairua ordaintzen da bintz, orduen, ongietorri. Ander eta Alasne bigarrenez gurean ongi etorri bikote. Bai, eskerrik asko. Bai, lasaitu gara, Ander? Bai, lasaiago, tila hartuot. Aurrekoan, horrela zituen, sabela eta... Urduritasuna nagusi. Bai, tila bat hartu da. Tila bat. Tamainan, Ze erne behar zaitugu, Ander? Tila txupito, bai. Tila txupito bat. Bueno, zerbait pasako da, gau saioan zehar. Ari gara zu pixkanaka ezagutzen, bigarren saioa esan bezala, Bilbo Mungitik. Bizitza erromantizatzea gustoko omen duzu, Ander. Bai. Garatu hau, mesedez. Ez dakit, iluna barrean ondartzatek ibiltzea eta idaztea eta ez dakit musika entzutea, holan. Bizitzara bideoklip batean, ez da? Bai, justu hori. Dena da, horrela. Zaldi zuri bat, dator, bai. Miluzeko esperientzia bidaia ere erromatizatzen ari zara? Bai, euriarekin asko. Segulakoa. Bueno, bagoitzak bereak. Eta zakuarekin oso bidaia erromantikoa egin nahi zen duke? Irabazizkero? Bai. Ba, ez dakit, Finlandiara doran, aurora borealak ikustera. Guau! Gero sortea ere behar da, ez da? Bai. Ez da dirua bakarrik, joan eta zai egon eta agertzen dira. Bai, ez zer. Badago gertu behar. Alazne, zu erromantizismotik baino arauetatik gertu. Bai. Arauen erregina, dio fitxak. Bai. Zuzen bidea ikasten ari zara? Bai, amaituta, bai, ja... Bokazioa hori, ez da? Bai. Eta ze arau daukazu horrela bereziki. Miluzen badaukazu bat emat? Zure buruari, inposatutako arauren bat? Ba, erridikula ez egitea. Zeratik? Ez dakit, ez, baina, ez, osea, txartu egita guztia eta hori bastakit. Gauzak ondo egin nahi duzu. Bai. Eta zakua irabazi. Bueno. Bai. Aldela. Animo goikote. Eskerrik asko. Oier, Olaia, ongi etorri. Asko. Nondik zatozi, Oier? Durangotik. Betiko lagunek? Bai. Umetatik? Bueno. Bueno, zer? Garatu hori ere, bezala. Bueno, bai, ez... Txikitain koinzidu ginen saskibaloi da eskola baten, baina koinzidu bakarrik, da eron dela 2 urte, bizpahiru urte. Bizitzak batu gaitu barrira. Eta gero entera ginen, egon ginen batera. Bueno, berak baek izen, nik ez. Biologia ikaslea zara? Bai. Oier eta dantzak eta bebai, euskal dantzak? Bai. Irakasten bebai? Bai, monitore modu manabil. Umetxuek zemat urte? Bueno, ja umetxo nagusizek. Ja, amazazpi, amasei. Asko zobeto. Bai. Asko zobeto. Ja, ikesite datoz. Olaia zeupe, bueno, gustoko, euskal dantzak eta? Bai. Ze ikasten? Euskal filologia. Ondo? Miluze lekuona? Bai. Karatzeko dinot, trebetasunak eta? Zein tentzio bat, Olaia Oier? Ondo pasau, baina sakue, bai. Baita ere. Irabazizkero, fanamotxo bat edo. Bueno, bai. Bai. Urrengo programan ziezu. Ondo. Jaiak bai, zakudare bai. Erne, zenbat diru? Gehiegi? Ezakit, asko bai. Gaur, jokoan, 51.300 euro! Bai. Eta hortik pixka bat hartuko lukete, eta berriz aipatuko ditugu. Urola ikastolako gure lagunek, Ikusten da, lehenengo hiladan, eskinan nordauen ikusten da. Bueno, bestak beste, ondarruko gure superbikota, eski haritz, apurtu zuien markadanak, ez lotxatu orain, irakasle dator haritz, haupa! Bazuek! Bueno, eta ino albuen, lagune bai. Miluzera etorri zenean, ez zeukan lanik, ez zen ezer, eta begira orain. 51.000 euros tiegon bez, zakuen zuek etorri zinean. Ia gaur. Etorri barriro, Danok. Guazen, arrasto hasiko gara. Naroa Aider. Lehenengo taula presta daukagu, lehenengo arrastoak dio.
oso begiratua sentitzen naiz. Ispilua. Andre Lasne. Kuadroa. Oier, Olaia? Eskultura. Bueno, izan ziregen. Bigarren arrasto da. Ez esan hori, gorrituko naiz eta. Arrasto hona da, Piropoa. Andre Lasne. Bai? Mugikorra. Edertasuna. Ez esan hori. Gaur nirekin gurutzatu zara ziur. Semaforoa. Oso polita izan da, 80 puntu zuentzat. Naroa, polita izan da ikustea, nola piztu zaizun bombilla. Bai, hauran, garunekin txopak. Semaforoa, bale. Iri, behin pasaita edan. Behin, Behin. bizitza zuen. 3 hamarkadako historian. Ta lan hau lortu nuen eta netxe gau, Oso, ondo. Andra Lasne, bigarren kontzeptu eskutua asmatu nahi dugu, eta horretarako bigarren tablako lehenengo arrastoa. Informazio garrantzitsu asko dut, kontuz. Interneta. Oier, Olaia. Liburutegia. Naroa Ider. Liburua. Batzuk gertu, Zinemaz zein baleen arrantzaz, dakit. Bai? Entziklopedia. Oier, Olaia. Koplak. Opa. Naroa Ider. Gidoia. Zehaztuko dugu gehiago, kontatzen dizudana hemen geratuko da. Sekretua. Oier, Olaia. Arauak. Naroa Ider. Altxorra. Herri zein hiri askotan nago. Ja, leku zehatz bat. Bai, Ander, galopene? Paso bestela? Lakua. Artxibue. Udal artxiboa. Ondo! Ikain! Pasando! 70 puntu zuentzat. Oier, kasu honetan, bombilla nola piztu ez? Ikusi dugu nola ezenuen espero hori zuzen. Wow! Ona zarete, asmatu Bai, dugu. bai, topera. Hirugarren taula, Oier, Olaia, lehenengo arrastoa. Jan egin daiteke. Jateko. Jateko modukoa da. Lanera! Bai? Kristoren gorputza. Ostia. Ostia. Hori ez da esaten. Oier, kalera! Kristoren gorputza. Naroa Ider. Fruta. Ander Lasne. Oitartekoa. Obsesionatuta dago itxasoarekin. Bengo nada hau. Alga. Pasando! Beste 80 puntu, Oier. Ederto. Oso ona, Berriz ere egin duzu aurpegia, Oh! Ondo. Imintzioka ez dira gaizki arituko hauek. Momentuz, Naroa Ider, zuen txanda. Ander eta Lasne bestaldean. Guazten bikote, puntuak behar ditugu, Bai. 3 kontzeptuak, denbora. Makilla. Danborra da. Santa Ageda. Bai, Santa Ageda eskea ondo. Bai. Tximileta. Txoria. Bai. Twitter. Twitterreko Twitter, ondo. Azkena? Oso ondo Naroa, Eta aurrekoak. Harry Potter. Eta? Eta Hermione. Wow. Oso ondo. Oso ondo, Ariketa bikaina, 70 puntu, bitalden zatapa. Harry Potter zaleak. Zaleak zarete. Bai, aburtu dut. Hermione, abizena? Granger. Buah, sekulakoa. Hartu lekua, Hermione. mesedez. Bai. Oier eta Olaia bestaldean. Ja ba, beste lortzen dugun. Animo, denbora. Kusi txarra, lau. Eta hasi. Moztu. Limoie. Buah, Oso ondo. bikain. Oso ondo.
Ordenadora. Aurkezlie. Influencerra. Bai. Youtuberra. Oso ondo. Vale, ordue. Ze ordu da? Ordua eskatu. Ondo? Abioia galdu. Ez. Ez. Ordue. Negar. Negar. Ordua. Kanpoen gelditu. Ordua eta gero. Berandu heldu. Ez, ordua berandu Abioia ez. galdu. Abioia. Ez du zer ikuserik horrekin. Erlojua. Bai. Bai. Galdu, erlojua galdu. Ez da galdu. Ez, erlojuaren... Zia da irazten du erlojuak. Denbora, ordue. Denbora galdu, denbora... Ez. Denborak iez egin. Denbora... Ai! Baina asko gustatu zait, denboraren makinan bidaiatu. Ondo, denboran bidaiatu. Baina, ze ondo, Andre eta Lasne sartu indienin eta... Vamos! La vuelta emon! Vuelta bat emon eta goaz. Ze momentu da! Miluzer 2023, 40 puntu! Ze ondo! Ze fantasia! Bai, ez da. Nora? Denboraren makina. Nora bidaiatu? Nik beti dinot berdina, Anabolena ikusten. Anabolena ikustera. Niko hierrek hostia esan duen momentu da. Berriz ere gozatzeko. Hartu lekua, mesedez. Naroa Ider. Buelta beste aldean. Bueno, Maria Antonieta bai. Baita ere. Dena gonak. Buru moztu barik, Apo, ikote, kontuz. Denbora. Pentsatu, lana banatu. Eta hasi orain. Jan. Edan. Azkazela jan. Ez. Pintxoa. Ez da pintxoa. Kafea. Gaieta. Azala. Arroza. Ez. Otza. Elurra jan. Izotza. Ez. Otza. Otza. Bigarrena. Urrengo. Isilik oier. Botak. Zapaldu. Itxasoa. Txanklak. Txankletak. Bai. Txankletak. Opien artean. Etxea. Etxea. Telebista. Karratue. Eraikina. Igogailua. Bai. Igogailuan ataskatuta gelditu. Oso ondo. Bat falta? Ozen? Azala. Ez da azala. Txikia. Pastilla. Bai. Hori bai. Kostatu zaigu? Kirula, ondo, olaiak izena begaldu dau, baina badue. Berreskuratu izena, txalo bero bat izena berreskuratu. Izena eta izana. Hori da. Bos ondo, iritsi beharreko lekura, eta irurak asmatuta, 60 puntu, mazara bakoitzera. Eroglifikoetara iritsi gara, eta eroglifikoetan, talde bakoitza bereari ekiteko prest, Naroa eta Eider. Zuentzat prestatu ditugunak maitasun osoarekin hauek, denpora. Zu ezagutzea izan da. Kebab. Bana, benetako... Benetako, oso ondo? Plazerra, benetako... Benetako orea. Oso ondo. Irakartzen hartzen gara, benetako bat, eta orea ikusten genuen, eta orearen lehenengo letra be bai, orduen benetako orea. Oso ondo? Gero gatxea idatzi, Bai. Ojorea. Naroa Eider, bigarren eroglifikoa denpora. Zer prestatu duzu gaur? Makarroiak. Oso ondo. Marakak, mi gente, karri. Maraka, eta zer behar dugu? Ma eta ka. Maka eta turroia. Turik ez, roiak bai. Makarroiak, bale. Mundu. Zerto. Ez. Baina asko guzen zait, ilaskik maraka gartzen dituna biro, mi gente, esan behar duela. Kubani nahi elakon, bai hori zuk esatezu ondo. Mi gente. Bai. Beste bi. Eroglifikoak, Ander Lasne, guazen, denpora. Museoko artelan guztiak dira. Sopo giriak, sopo turistak. Sopari zer? Putz. Bestera batera, venga. Ander? Putzegin, sopla edo... Ez, bestera batera zer egiten gabiltz? Aia bota ez. Oztuten gabiltz, sopie. Fu, turistak. Fu, sopari eta turistak behien. Futuristak. Alaznek ere nabaritu du, Anderrek
pastilak egin ez dut edo martu. Blokeauta, Ander, urduri ez, baina horrela ere. Geratu da, denporaren makinon futuristetan hor. Antxe, harrapa duta. Guazen bikote, bigarrena, denpora. Oso trebea naiz. Badarantzunen zati. Padelen. Bale. Ondo. Musua aurrizkeran paemon, eta Adel ean padelean. Osondo. Bigarrena bai, 50 puntu. Probatu duzu? Padela, bai. Ondo, bai. Gaur ez da nos txoritxu batek pizinera zuntzarela miluzo etorri aurretik. Denetik. Zematin zuz? 60. Ondo? Begira, jendea txundituta. Zur eta lur. Bueno, zer da? Bai. Gero eroskotza zuien turroiek bajateko, oso ondo. Turroiek ez, bonboiek. Bonboia egarri duzue? Bai, bale. Gero hitz egingo dugu. Oie, Rolaia, bonboi batzuk eroglifikoek asmatuta. Beldurrik ez da? Ikarearik ez? Oso ondo. Oazen lehenengoa, denpora. Aktore horrekin egon nintzen... Pareta, pare, spare. Bai. Hiru silaba, hormalako bi, baina paretarako hiru ederto. Pare, tarik ez, orduen parez, pare. Osondo. Durangon, enekorekin, parez, pare, sagardoirekin, eskotan. Bigarren eroglifikoa, denpora. Tailandian janditut... Kala... Bale, eginera gehiketa gero? Kakala... Bai? Ardoa. Kakalardoak. Bai. Koalari oken duta kala. Kakala eta ardoak behien, kakalardoak. Biti, 100 puntu Durangora oso ondo. Eta zazpikitxo bat, jarraian, Ane Zuazu Bizkarrek bidali dugu. Ane, Zulorako, Ane. Opa, Ane. Etxerako produktua saltze dituen saltoki batera joan da antza, Ane. Etxean, zerbait behar du. Lorategi sekzioan honako kartela autopatu du, begira. Eskutazioa. Bai, okultazion, gazeleraz. Ez dakita, landareak horrela, kamuflazeko landareak edo zerote diren, baina kontzeptua guk eskutazioa kontzeptua, ez zuen ezagutzen. Ondo eskutatuta egongo da iztegian, guk sekula ez dugu topatu. Kaktusen atala izango da. Bai, ez da? Eskutazioa. Mira, lehen aipatu dugunean, gure iragaz jauna ere esan du. Kaktusak behar Eskutatu egin nahi dut. Ba, eskutazioa, Ane, eskerrik asko. Bejo dizula. Eskutazioa nagusi. Orain, eskutatu gabe, Venga, Azpeitiz estoa, prestatu bete? Abestuko dugu? Bai. 1, 2, 3. Bueno. Bai, txalo. Hobeto daiteke. Bigarren letra apaldi horrek eskutazioa egin du, nola bai? Esku honetan dago zure ondarea, hurrengorako, badakiguia. Naroa? Eider, prest? Bai. Hau zuen eskutazioa, kaso honetan ere, eskutatuta esaldi bat, alboan norbait izatea zein beharrezkoa den. Zein Nobel sari jaso zuen Alice Munrock, medikuntza, literatura, bakea, edo fizikako. Medikuntzan. Errebotea. Literatura. Literatur novela. Ondo. Puin liburu zoragarriak ditu, bide batez. R. Aurrera. Musika. Ondo, abestia oso polita, baina ze urtetan kaleratutakoa da. Aha, musika taldearen Take On Me. 85ean, 90ean, 95ean, edo 2000 urtean. Naro, abestuten egon da, Tan. A ber, egia betzireun da 85. 95ean? Oso ondo. Borraskerak hori zioen, bai. Bai, ez da? Bai. Aha. Norbegiakoek ziren, honek? Bai? Bai? Bueno, aurrera. Non dago Irudiko monasterioa? Irantzun, Uxuen, Fiteron, edo Leiren. Leiren. Ez. Irantzun. Oso ondo. L. Naroa, Iber. Aurrera. Nola esaten da kilkerra meñakan, pirpilua, saskila, girgilua edo burbuila.
Erantzun bat? Girgilua. Ondo. Puntuak irabazi. Anadiren aingura egodunak. Kantaren letra zati bat. Hemetxe daukaguna. Zein da El Basko pelikularen zuzendaria? Javi Elorriaga, Javi Etxebarria, Javi Elortegi edo Javi Elortza? Javi Elortegi. Ondo. Oso bermiotarra. Javi. Javi. Ez Javi. Javi. Zot jatorra. Javi. Hala da, Oso? Jatorra. Naroa, Ider? Aurrera? Ba musika gehiago. Eta galderak dio, zein lanetan kaleratu zuen ertzainakek bertsio hau? Amets prefabrikatuak, mundu berria daramagu bihotzean, onena edo salda badago. Amets prefabrikatuak edo salda badago. Salda badago. Ez dago? Errebotea? Amets prefabrikatuak. Bigarna errebotea. Mundu berria daramagu bihotzean. Hori bai. Esan zu. Asmatuko gu. Asmatu, ez saiatu gainera. Asmatu egingo duzue. Oier, asmatu mesedez. Bai. Erortzeko beldurrez garelako, eusten diogu elkarri. Asmatuko dugu esan du. Asmatu. Baita asmatu ere. Ondo. Oier, olaia, komadina, oso. Ba, bigarren eskua, Ander Alasne zeuena izango da, ia komodinari eusten diozuen. Bizitzarako filosofia, dakar bigarren eskuonek. Norena da babeserako kopia, liburua? Garazti Goia, Irati Jimenez, Itziar Ugarte, Goizalde Landabaso. Goizalde Landabaso. Osondo. Bikote, ze filmetako fotograma da? Gravity, Oppenheimer, Seven, Ocean's 11. Gravity. Rebotea. Ocean's 11. Osondo. Ze ona, Bai, benetan. Ez gustatu? Baz. Niri asko. Bai, Entzun hau, Ander Alasne. Norena da, Nemekitepa kantuaren jatorrizko bertsioa. Nina Simone, Edith Piaf, Jacques Brel, George Brassens. Nina Simone. Errobatea. Edith Piaf. Kantatu bai, baina kantuaren jatorrizko bertsioa? Bai? Jacques Brel. Osondo. I, letra argitu da. Ander Alasne guazen. Nola esaten zaio gizon txiki eta meheari, ziburun, pita, mita, lita, zita. Mita. Mita. Pita. Pita. Gizon txiki. Lita. Batzita. Zita da, bai. B. Zein da tekila egiteko erabiltzen den agabea? Agabe urdina, agabe berdea, agabe gorria, agabe morea. Agabe gorria. Berdea. Bota bat. Bai? Agabe morea. Urdina. Ba, berdin zaigu egia esan, baina? Urdina. Entzunun. Bera, hey, hey, hey. Gori, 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 ah. Gure kaia zita. Zein aur saiotan, entzuten genuen kantu hau? Superbat, Betizu, Betixou, Astakiloak. Betizu. Gora, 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 hey, hey, hey. Bera, hey, hey, hey. Gora, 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 Betizu. Bizitzarako filosofia. Ander, bizitza erromantizatzen duzunez gero? Alasne.
Non sortu zen Sancheski marka? Irunen, Los Angelesen, Biarritzen, Barakaldon. Biarritz. Errotea. Los Angelesen. Etxera torrita, bikote? Irun. Vale. Askatzen. Askatzen, saiatuko dira, Naroa eta Ider. Vale. Bidea hasi da eta ibilbedi berandu da baina garaiz. Zuzena da? Oso ondo! Komodina! Bikain! Eta Durangora lehen komodin bat iritsi da. Bigarren bat ere bai. Akaso? Oier Olaia, hauxe zuen eskua. Enbor bereko ezpalak omen. Ia. Zein hilabetetan hasioi da gaztaina denboraldia? Irailean, urrian, azaroan edo abenduan. Urri zen. Oso ondo? Gaztainzaleak? Bai. Bat bai. Baina, baizu? Ez bereziki. Ditu, bat eta bat. N letra, eta segi. Musika. Nola entzun dugu kantuan? Black. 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 Edo Mikel Urdangarin, edo Leonard Cohen, edo Robbie Williams. Guk izango nuken Mikel Urdangarin. Joski ba? Ondo? Ni pista eman? Bueno, lasai. Aurrera ingo dugu, ez da zer gertatzen. Zein bertsolari ezkutatu dugu argazkian? Joanes Ilarregi, Unai Gaztelumendi, Aitor Sarriegi edo Beñat Gaztelumendi? Unai Itxoine. Itxaron, bai? Bai, ez, Beñat Gaztelumendi. Ondo? Zeatuko gara. Ez potazuk, Saiatuko zarete askatzen? Bai. Ia ba? Errezen ituzten, zorginen oinordea garagu. Ze oinordea, ze oinordea. Claro. Nola izango daba? Oinordea. Nola izango daba? Ba bai! Olaia! Kideari lagundu zu, ba? Egunez azken aurreko. Ba, bigarren komodina banatu dugu, markagailua, Kadiranok, 450 puntu ordizian eta komodin bat, 250 Bilbo mundian, Durangon, 450 eta bi komodin. Zein da zuzena? 3 erronda ditugu, kontzeptu ezberdinak lehenengo errondan 27 urterekin hil ziren. Galdetuko dugu, 11 kontzeptuetatik 8 zuzenak dira, 3 okerrak. Aukerak, Mia Zapata, Kurt Cobain, Jimi Hendrix, Ron McKernan, Sid Vicious, Janis Joplin, Kristen Plath, John Lennon, Hillel Slovak, Jim Morrison, Amy Winehouse. Amy Winehouse. Alkohol intoxikazio ziltzen. Ander, alasne. Kurt Cobain. Nirvanago, abeslaria. Janis Joplin. Ondo. Lennon ez. Jim Hendrix. Vale. Jim Hendrix. Jimmy. Jimmy. Bueno, baiz. 70ko irailean hiltzen. Gitarrista bikaina zezaz segitxi, bota zazpi. Jim Morrison. Ander, alasne. Jim Morrison. Doors, bihotzekoak emanda. Oier Olaia. Mia Zapata. The Jits, taldeko abeslaria. Tiro ziltzuten hau. Naroa Ider. Kristen. Vale. Kristen Plath. Hole, taldeko baxu jolea. Erantzun zuzen bakarra. Daukagu panelean. Ander, alasne, urrezko 150 puntu jokoan. Adinagatik kalkulatu, zen batan.
3 ez dira zuzenak, bat zuzena da. Nik uste dut bai. Bai? John Lennon esango du. Berrogei urte zituen hil zutenean. Bai, izan zu. Oier, Olaia. Komodina. Komodinara bileko dugu. Ondo, Ron Nickerman. Eta 150 puntu gehiago Durangora. Sid Vicious 21 urte bat zilzan. 21ekin. Red Hot Chili Pepperseko Eslovako 26ekin. Buah. Bigarren erronda honetan, antzeslanak dira. Sex berdinak, kopaz kopa. Ilargi guztiak, Mami Lebrun, Argibili, Rita, Moko Zorrotza, Kastellanuek, kanpora sartzen, Jainko Basatia, Txano Gorritxotik, 8 emera. Sex berdinak. Oso, no. Oier, Olaia. Rita. Naro Aider. Kanpura sartzen. Xabi Fernandezen antzezlana. Ander Lasne. Txano Gorritxotik 8 emera. Etzigar Garmendia antzezle hemen. Oier, Olaia. Moko Zorrotza. Ondo. Bikain dabil, zure lehiakideak, Naro Aider. Mami Lebrun. Mami Lebrun. 2018an Donostian Antzerki saria irabazi zuen lana. Ander Lasne. Bikote? Venga, esan. Kopaz kopa. Ondo, Ander. Bazken aukera, Oier, Olaia, errematatzeko. Ba, komodine. Borretarako dago. Oso, oso. Oso ondo! Jainko Basatia. 150 puntu gehiago Durangora. Oier, Olaia, eta zebekasiko zarete erantzuten 3. erronda honetan. Euskal dantzak dira. Xanpetrike, espata dantza, ziripotena, jorrai dantza, eltzeoko dantza, kasarranka, larrain dantza, gatuztaina, belauntxingo, xuletinoa, atxorrotx. Espata dantza. Xanpetrike. Aurrek egite dute dantza, normalean. Dantza irakasleen zatezin besteko. Ander Lasne. Larrain dantza. Nafarroan, ezinbestekoa. Ahora. Kasarranka. Bai, noski. Kaxa gainean egiten den dantza, noski. Naro Aider. Belauntxingo. Oso ondo. Ander Lasne. Zuletinoa. Zuberoan jatorria duen dantza. Oier, Olaia. Eltzioko dantzak. Bost dantzaz, osatutako. Ba, zoragarriak egiteko, oso divertigarriak. Ba, bakarra. Komodina. Zuzen bakarra. Komoina daukagu, telebide egingo dugu. Bai. Noski. Naro Aider, oso ondo. Jorrai dantza. Eta margagailua dantzan 150 puntu gehiagorekin. Ba, zereginak eginda, Naroak eta Eiderrek bestak beste 580 puntu bildu dituztelako. Ander Lasne, 250 marrekin geratu gara. Oier, Olaia, oso ondo, 250. Ander eta Lasne. Bigarren etxera, baina irribarretxu. Ez, Ander negarrez. Irribarretxu, noski. Harreka. Ander ari da bizitza erromantizatzen. Hori da. Zerbuzko bideoklipa geratu zaigu, miluzeko ibilbidearen ondoren, Ander. Laburra. Laburra! Hortxu. Abesti laburra izan da, baina ona, ez da? 3 minutu baino gutxiagoko haizen da. Baina gaur lasai aritu zara. Bai, hobeto. Lasai egin momentu azutan akaso? Bai, igual baina bai. gozatu duzue. Bai, Gozatu ni bai, bai. ez da? Alazne, Asko, arauak ere baina. zorroz bete ditugu, eta azkenean zuei tokatu, etxera joatea, Ja. baina pozik. Bai. Bueno, Nik ondo bikote bizitzea, derra esango termaz. dugu gure medikuntza ikaslie Ander. Bueno, ondo, Abokatua, Alazne? Bai, abokatua, Alazne. Eta besteak beste arauak eta maitasun eta metxak eta ondo bete eta ze bikote ona egin duzuen eta placer bat. Eskerrik asko. Bazuek! Final del
batetik, Oier Olaia bestetik, zenbat puntu? Bai. Joan dira, Ja. Utxean markagailoa berriz ere. Sokatira datorreta. Azteko ondo. Bueno, orain asmoa helburua da finalera Bai, zailkatzea. hori da. Horretarako badakizue bizkor argi erantzun gara duela, baina abantailatxoa, puntuek ematen dutena, erantzuten Naroa eta Ider hasiko direla. Prest, bibikoteak, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zein musika tresna mota da ofikleidoa? Paso. Aizezkoa, zenbat arrautza jartzen ditu oiloak egunean? 7. Bat, zein nobelarekin irabazi du Arantxa Urreta Bizkaiak 2023ko Euskadi Literatur Saria? Paso. Azken etxea, zein da Bulgariako hiriburua? Sofia. Zuzen, zein kazetarik aurkeztu zuen estreinakoz urranditan saioa? Xabier Mendiguren. Jaime Otamendik, zein da Zeelanda Berrian kirolik ezagunena? Zeelanda Berrian? Rugbiz, Ondo, zein musika talderen diskoa da Bihotz Bakartien kluba? Paso. Katamalo, zein animalia exotikok ezin du mingaina atera? Koala. Krokodiloak, zein da Belizeko hizkuntza ofiziala? Inglesa. Ingelesa, zuzen. Etzaten manauzu ez dut mugarik, erditik mozten manauzu ez naiz ezer. Zein zenbaki naiz? 8. 8, ondo. Nola du izena Ipar Euskal Herriaren berri ematen duen ETB-ren emankizunak? Iparraldearen? Paso. Orena, zer da lurretik soka batez eutxirik eta izea baliatuz airean egan eginarazten zaion hostailua? Kometa. Kometa, bai. Zein da urte amaieran estreinatuko den Negu Hurbilak filmeko aktorea? Enego Sagardoi. Jon Elazpiur, Europako zein herrialderen kolonia izan zen Senegal? Frantzia. Zuzen, zein urtetako irailean kaleratu zen Txapa aldizkariaren lehen zenbakia Bizkaian eta Gipuzkoan? 2002. 2018an, zenbat da 57 gehi 6 kenbi? 52. 51, Bizkaiko zein herriri eskaini zizkion 7 abesti Mikel Laboak? Paso. Lekeiti hori, erosketak egiteko behar dugun zerk egiten du txintxinotxa? Diruak! Diruak! Naroa eta Ider, iepa harrapatu gaitu. Bai. Diru hotxik gaur? Ez. Ez izango? Bueno, ze moduz? Ondo. Gaurko programan be? Gustora. Ikusten da, Guztiak kase bai, bat, eta beste bat. Etorri hurrenguen, Bai, noski hori. Hau paneskak! Baikote! Ondo! Zankluba! Ondo! Hau da, publikoa, txalo gordaintzen diegula ematen du. Segurakoa. Oier Olaia, finalean? Bai. Lehenbiziko saioa gaur, Durangotik etorri, eta nola da urpegia, Oier? Oso adierazkorra. Bai. Baina erantzunak zuzenak izan dira. Bidea oso ondo eginda. Zaku atarian gabiltza eta zakuan erne jokoan gaur. Ufa. 51.300 euro! Eta hain zuzen bai, neronek esan diet txalo eta oiu bakoitzeko kopuru bat ordaintzen dela. Urola ikastola, zeitiatik! Oso ondo. Nora guez? Ikasbidaian? 5,6 euro izan dira azken txalo aldi honekin. Ikasbidaian nora guez? Europara. Europara. Oroar. Honekaz txalukaz iritsiko Bai, gara, seguru. iritsiko dira. Ondo, Oier Olaia, finalera iritsi gara. Eurek emetik eta zuek etxetik iritsi da momentua aplikazioa atera, telefonuetara, eta geurekin jolas egiteko. Ja nire inguru danan taldeak osatuta. Zein da, nonena, zeinez. Hori da, oharra, aplikazioa eta mugikorra atera behar dira orain. Orain arte miluza ikusi behar da, mugikorra eskuan izan gabe, Erne, Bueno, batzukan egoten die. Google irakurtzen orokorrien. Ez dakigulako zer hortarako bada, bai. Ez dakigulako zer gertatuko da final honetan. Oier Olaia bidaiatu zuia, munduen ziar? Piskat. Bai, zo zerbait. Bueno, badakizue munduaren leku bakoitzean arau ezberdinak ditugula. 50.000 euro. Jokoan, Oier Olaia sorte non, botoa ematea nahitaezkoa da. Derrigorrezkoa da, denbora. Australian, bai? Botoa eman behar da, derrigorrez edo ez? Brasilian? Herbereak. Ez igual. Etiopian? Ipar Korean? Venezuelan? Igual dago diktadura.
Harri, bai. Egipton? Ez baten behitu. Eslovakian? Ez. Nepalen? Ez, zakit. Bai, venga. Tailandian? Bai, ez. Eta Belgika? Egiaztatu egingo dugu. 8 akats. Vale. Vale, a ver. Vale, itxen. Euskal Herrian bozkatzera joan gaitezke edo ez, nahi izatera, herrialde batzutan legez, nahitaezkoa da, botoa ematea. Australiak ez, Herberak ez. Ipar-Korea bai. Ez Ipar-Korea aldatu. 7, 8 aldatu ikustugun aldatu. Bai, zein. Eslovakia bai. Denpora aurrera, Poleo. egiaztatu? Sakatu? Egiaztatu? Ai. Ikuso marzen gero egiteko. Azkar. Bai akats? Joder, a ver, zintzuk aldatu guz. Egin jate. Talan aldu aldatu goin. Bueno. Egin aldaketak, azken segunduan. Ondo. Zen mier. Venezuela ez. Oie Rolaia, Hori bez. alegin guztia urrezko galderan jarri beharko dugu. 11 hauetatik, 2 emakumezko estatu burua dute. Denbora. Ipar-Korea ez. Belgika. Eslovakia bai ikustiak. Belgika jarte dugu. Ez que baina muy... Brasil ez fijo, Australia. Herberak. 5 segundo. Vale. Zemuz? Txarto. Lehengue. Europan Belgika. Nahitaezkoa da botua ematea. Zuzena da? Bai, eta Europako 5 herrialdetan baino ez da nahitaezkoa botoa ematea. Ba, horietan handiena da, Belgika. Brasilen be bai. Zuzena da? Derrigorrezko boto sistema dute, bai. Tailandian? Tailandian, ala gertatzen da, 2023ko maiatzaren 14an izan zituzten azken hauteskunde orokorrak. Ondo? Eslovakian ez da derrigorra. Zuzena da? Oso ondo. Venezuelan bez? Inguruko herrialde askotan bai, baina kontrara, Venezuelan ez da derrigorrezkoa botoa ematea. Etiopian ere ez. Oso ondo. Herbereak. Nahitaezko botoa, zuzena da? Ez da Izan zen, zuzena. baina 70 kendu zuten. Hori da, Australian eskubide baino bete behar delakoan bai, derrigorrezkoa da. Ipar-Korean oso derrigorrezkoa. Egipton nahitaezkoa. Nepalen ez. Oietxek akatsak. 150 euro eskuratu ditugu, Oier, Olaia. Eta 1000 euro Durangora eramateko aukera. Urrezko galderan galdetu dugu 11 hauetatik ze bitan emakumezko estatu burua duten. Belgika, zarti. Ez dut uste, dakit. Esate baterako Eslovakian emakumezko bat jarri duzu estatu buru. Zuzena da? Oso ondo. Esto baietz nik uste bai. Zuzana Kaputova baita Eslovakiako egungo presidentea. Ja, baina ez ondo, Australian. Emakume bat egongo balitz. 1000 euro. Oier Retolaia. Ezkor? Baikor. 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 A ver. Programa zuen eskor zabiltzatea behitu non zauzian. Mira. Ez baietz. Ba, erantzun batera gaude. 1000 euro eskuratzeko. Australia. Zuzena da?
Etiopian dau, lehen presidente emakume dute bertan. Oie, Rolaia, baina ondo, oso ere ondo, gaur iritsi finaleratu, onda 50 euro irabazi, eta hurrengoan derrigorrezkoa etortzea, Hurrengoan miluzen, apa ikate? Bueno, etxien, derrigorrezkoa ez, autazkoa, baina horregolte mazari asko zabeto. Ondo, zuek? Bai, eta. Seguru. Bai, seguru, bai, eskerrik asko.